egiptologia zientziak 200 urte bete ditu. Eta orain 100 urte Howard Carterrek Tutankamonen hilobia aurkitu zuen. Tutankamon Egiptoko faraoi bat izan zen. Egiptologia antzinako Egiptoko zibilizazioa ikertzeko zientzia da. Garai hortako hizkuntza egiptoera da eta duela 5200 urte sortu zen. Egiptoerak hizkuntzak 4 idazkera mota ditu. 1 jeroglifikoa, 2 hieratikoa, 3 demotikoa eta 4 koptoera. Egiptoera hizkuntza irudiekin osatzen dute. Irudiekin idatzita dago eta irudiak 2 eratara idatzi daitezke. Irudi bat hitz bat izan daiteke eta irudi batekin ezin zutenean hitz bat idatzi, alfabetiko idazte zuten. Guk egiten dugun bezala. Carlos Almorza naiz, Arantza Diez Zientzia Elkarteko ikerlaria, eta hau egiptologian murgiltzeko bideoa da. Balzenekien antzinako Egipton hizkuntza zekitenak eguneko bakarra zela, jainkoen hizkuntza zen. Hizkuntza komunikatzeko ere balio behar duenez, egiptoerak aldaketa nabariak izan ditu historiaren zehar. Sekretuz beteriko hizkuntza da, eta bide honetan sekreturik argituko ditugu. Idatzi eta irakurtzen diren irudiak daude, eta idatzi eta irakurtzen ez direnak. Irudi horiek piktogramak, ideogramak, fonogramak, laguntzaile fonetikoak eta determinatzaileak dira. Piktograma esan nahi duen horren irudia da, harresia adibidez. Ideograma aldiz, azaldu nahi dugun kontzeptuaren irudi bat da. Lehengo irudia mugituta adibidez, erorketa. Fonogramak hiru motatakoa daude, laugarrengo bate badago, baina salbuespenak dira. Fonograma unilaterokoak, biliterokoak eta triliterokoak. Laguntzaile fonetikoak eta determinatzaileak irakurtzen ez direnak dira. Berdez identifikatu ditu determinatzaileak. Egiptoar hitzen bukaera zehazteko erabiltzen dira. Izan ere, hieroglifikoan hitzen arteko tarterik ez dago. Eta beraz, funtzio hori determinatzaileak betetzen dute. Hitzen kategorikoa semantikoa finkatzeko ere balio dute. Gorriz marraztu ditut laguntzaile fonetikoa beraz. Fonograma biliteruak eta fonograma triliteruak zehazteko ere erabiltzen dira. Idazkera jeroglifoa nola funtzionatzen duen ulertzeko euskarara ekarri du. Adibide batekin ikusiko du, bai? Goazen. Nola alfabetikoki idatzita dagoen, importantena da irudi horietan aurreneko letraz jabetzea. Adibidez, eulia balima da E letra bezala erabiliko dugu. R letra idatzi honi badugu, hautatu dugu robota, baina aurreneko letra erabiltzen dugularik. Nikia N esan nahi dut, iguana bat I esan nahi dut. Ogia adibidez O letra da. Azkenean egin duguna da 24 letra hartu eta 24 irudiekin alfabeto bat osatu. Azken hieroglifikoa, nola mendia esan nahi duen, Darnio mendia nola dan, idatzita dago bere ondoan. Baina importantea da, determinatzailea dan einean, idazten da, baina ez da irakurtzen. Errazen, adibide batekin ikusten da, bagoazen bigarrengo bat ikustera. Guk idaztea bakau, A, M, E, Z, K, E, T, A. Baina kontua da, lehen esan duguan bezala, fonograma biliteruak dauzkagu eta gu nola asmatu ditugun amabi euskara esplikatzeko badakagu bat ez dana eta beste dela ke. Zer laguntzaile fonetikoa dauzkagu? Guk ez osatzeko daukagu E aurrean eta zebra atzean Z letra izan iz. Ke daukagu? Zer letra dauzka ke fonograma biliteruak? Badaukagu K aurrean jartzen digu laguntzaile fonetikoa eta E atzean jartzen digu hau ke ondo irakurri behar dela esateko. Eta hiriburuen determinatzailea jartzen dugu eta azkenean gehatzen da. Amezketa, dakagu bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar, hamaika dibujo. Vale? Eta orduan, nola hau, bat, bi, hiru, lau laguntzaile fonetikoa dira, ez dira, idazten dira, baina ez dira irakurtu. Eta dakagu determinatzailea. Orduan, hamaiketatik bost idazten dira, baina ez dira irakurtu. Bigarrenarekin hobeto ulertu duzue, ba hirugarren batekin guztiz barneratuko duzu. Idatzi nahi dugu hirura. Orduan, zer gertatzen da? Alfabetikoki idazte baukago ere bai. I, R, U, R, A. Baina, konturatzen zareten bezala, hemen dago U eta R. Guk idazteko bagenuke adibidez I, R eta UR idatzeko bagenu hemen
erorifikoanekin, teorian jarri ezkio A nahiko izango zen irura irakurtzeko. Fonogramo bilitero bat idazten dugunean, ze letrak osatzen dute ur? U aurrean eta RH-an. Orduan idazteko duke U aurrean eta RH-an da horiek dira laguntzaile fonetikoak. Idazten da, baina ez da irakurtzen. Egiptologiaren zientziak barren urte bete dituela esan dugu. Tutankamonen hilobia irekizunetikan urte pasa direla. Urte asko dira bai, baina historia asko du egiptologiak eta egiptoarak. Egiptoarak gehiago ezagutzeko jolas bat ere sortu du. Jokoak 60 kubo ditu. Eta kuboaren alde bakoitzean irudi bat da. Irudi horiekin euskarazko hitz guztiak idatziko dituzte aurrak atzinako eskribak idazte zuten moduan. 11 eta 15 urteko gaztetxoentzako jokoa da.